Mokotxiki, Leire Bilbao eta Maite Mutuberria. Mokotxiki hipopotamoaren bizkarrean bizi zen, hain zen ttipia eta isila, non hipopotamoari ez zitzaion ardura txori mokotxiki bat eramatea bizkar gainean. Hain egiten zitzaion erosoa hipopotamoaren gainean mugitzea, non lurraldea egin zuen haren larrua. Lurralde ibiltaria, mugarik gabekoa. Ez zuen hegoei etengabe astintzen aritu beharrik, ezta bazka bila urruti joan beharrik ere. Larru azal tinko eta lodiaren gainean edonora bidaiatu ahal zuen. Hipopotamoaren bizkarrean bizitzeko behar zuen ia guztia zeukan. Egun euritsuetan haren belarri barruan babesten zen. Egun eguzkitsuetan aho sabaiak eskaintzen zizkion itzala eta hezetasuna. Larruaren tolesean zeuden bizkar horiez elikatzen zen. Tolesean ibiltzen ziren euritantekin egarria asetzen. Gainera, inguruko animaliek bere kasara uzten zuten txoria. Txoriak ordainetan, hipopotamoa garbitzen, orrazten, apaintzen zuen, zaurietan hasten zitzaizkion xomorro eta bizkarroiak janez. Hipopotamoa izugarria zen itzelezko errespetua zioten oihaneko animaliek. Etsaiei eta bere familiakoei orru egiten zien ozen eta indartsu. Orrua zuen hizkuntza, orrua defentsa. Eta Mokotxikik hipopotamoak bezala orru egiten ikasi zuen. Orruz erantzuten zion jirafari, orruz zebrari, orruz idi, orruz orein eta orruz oihaneko beste animaliei. Orru eta orru bera ere errespetagarri, beldurgarri eta sendo bihurtuko zelakoan. Egun batean, hipopotamoz beteriko laku bat aurkitu zuten. Ur ertzera gerturatu eta orruz agurtu zituzten. Aaaa! Esan zien hipopotamoak. Zuzendu zitzaien Mokotxiki. Txoria orruka entzutean, barre algarak hasi ziren animalia handikoteak. Grrrr! Esan zion txipiak oso haserre bere hipopotamoari. Goazen hemendik! Hipopotamoa axola gabe lakuan barneratu eta jolasean hasi zen taldekideekin. Mokotxiki han egongo ez balitz bezala, txipiari kasu txipienik ere egin gabe. Txoriak orduan zaurian arramazka egin zion. Zaurian hazka eta hazka bere moko txikiarekin. Hipopotamoa mendekati, lakuan barrura abiatu zen, ura leporaino iritsi zitzaion arte. Mokotxiki haren belarrietan babestu behar izan zen ez hondoratzeko. Moko makur geratu zen ttipia, moko triste, moko oker, moko ilun, izuak zipriztindurik igaro zituen egunak eta gauak. Ilunabar batean, txori talde bat hipopotamoaren bizkarraren luze zabalean kokatu zen. Mokotxiki ez zegoen bisitetara ohituta, baina pozik hartu zituen. Grrrr, eman zien ongi etorria. Orru hura entzutean, txoriek izuturik hegan alde egin zuten arrapaladan. Moko zabalik utzi zuten ttipia, moko mutu, moko kamuts, berriz ere. Hurrengo egunak hipopotamoaren pausoaren abiadan pasatu ziren. Animalia handia bere bidea eginez zijoan lurzoruan bere lorratzak idatziz. Ostera moko txikia mutu zebilen, ez orru, ez txio. Handik denbora batera txorrotxio bakan bat aditzea iruditu zitzaion urrunera. Txiu, txiu, txiu. Ze doinu ederra pentsatu zuen, ahots hori hobeto aditu ahal baneza. Hipopotamoari begiratu zion, Bere lumei begiratu zien eta bat-batean, zeukanik ere ez zekien indarrarekin astindu zituen hegoak. Hegaka joan zen, txioka entzuten zuen txoriaren atzetik. Zeharkatu zituen ibaiak, basoak, desertuak eta itsasoak ahots haren bila. Eta bidean aditu zituen igelen korroka, sugeen txistua eta erleen burrunba, krokodiloen negarra ere entzun zuen belarriak ondo zorroztu zituenean. Zenbat hizkuntza eta ahots ezberdin eta eder, txorrotxio hura ezin antzeman ordea. Pitinka-pitinka, urrun aditzen zuen doinu eder hura, gero eta ozenago entzuten hasi zen. Txiu, txiu, aditu zuen, gero eta gertuago eta indartsuago. Txiu, txiu! Orduan ohartu zen, ohartu ere, bere moko txikia zen kantari ari zena, txori arbasoen hizkuntzan. Hara, nire baitan zegoen eta. Eta handik goitik, lakuan bainua hartzen ari ziren hipopotamo handikoteak ikusi zituenean, inoiz baino harroago astindu zituen hegoak, eta inoiz baino harroago atera zuen bere ahotsa. Txio! Txio! Izan ere, hizkuntza txikiek mundua handitzen dute.